Kaixo lagunak, gaur blogak eta sare sozialak izango ditugu aipagai eta lehenengo blogekin hasiko gara. Lehenik eta behin blog bat zer den jakin behar dugu eta horretarako adibide batetik abiatuko gara. Blog bat azken finean webgune bat da, webgune simple bat, edukiak orden kronologikoz egoten dira normalean, adibidez mezu hau filologia bloga da. Eta hemen mezua 2011ko maiatzak 12koa da, urrengoa apirilako 22koa, apirilako 21koak, beraz azken mezua lehena jartzen da. Normalean aldi berean ere, hemen alboko barra honetan, esteka atal bat izaten dute, nolabait adierazteko zein diren blog honekin harremana duten beste webgune edo beste blogak ere. Iruzkinak utzi daitezke mezuetan, hau da komentarioak egin daitezke mezuetan, hemen libako dauka izena, baina beste leku batzuetan iruzkina utzi edo erantzuna utzi, hemen ikusi dezakegu adibidez, honek, albiste honek, komentario bat duela, norbaitek egindako komentario bat, adibidez Mikel batek egindakoa. Eta horretaz gain, baita ere, atalka antolatzen dira mezuak eta beti edo gehienetan artxibo bat egon nahi da. Automatikoki, dataren arabera idatzitako mezuak sailkatzen dituen artxibate bat. Blog guztiek arpidetzeko aukera ematen dute RSS jario bidez. Aurreko ataletan ikusi ditugun RSS jarioak. Eta horixe da bloga, hau da bere atal publikoa eta noski bere atal pribatua dauka non mezuak hortik idatzi daitezken eta noski bakarrik idatzi alditu blogaren jabeak edo baimenak dituzten pertsona. Orduan, goazen ikustea orain nola sor daiteke blog bat eta zein diren euskeraz ditugun aukerak. Lehenik eta behin gauza bat argitu behar dugu, badago blogak egiteko softwarea, hau da, norbaitek tresna hori, adibidez WordPress, dala blogak egiteko software libreko tresna berena, norbaitek tresna hori instalatu beharko liguke gure zerbitzarian edo zerbitzari batean, eta ondoren ja gu gero ikusiko dugun moduan, normal, zerbitzu baten moduan erabili ahal izango genuke. Horrek ahalbidetu du, hainbat zerbitzuren jaiotza, eta horien artean, blogariak da, nun atzeko bartean norbaitek jada WordPress instalazio bat egin du, itxura aldatu dio eta egokitu du, eta horregatik sortu ditzakegu hemen kontuak. Eta kontu horrekin gero gure bloga sortu eta gure bloga kudeatu. Badaude beste aukera gehiago, gero bueltatuko gara blogariakera bertan blog bat sortzea, baina badaude beste aukera gehiago, adibidez mundua.comen ere blog bat sortu genezake, oso pauso antzekoetan, 2 pausotan, badago beste plataforma bat, blogak.com deiturikoa, eta hemen ere oso erreza da blog bat sortzea, eta azkenik edo nire blog izeneko beste aukera bat, badago, kasu honetan hainbat hizkuntzetan dago, horien artean noski euskara aurkitzen delarik. Bloga sortzeko hemen gure izena jarri eta bloga sortu eman eta hasiko ginateke prozesuan. Baina blogariak erabiliko dugu proba moduan. Orduan, hau da blogariak eta hemen blog bat sortzeko oso erreza da. Sortu hemen botoi honetatik edo hemendik egin genezake. Orduan, sortu botoia sakatu eta gidatzen joango gaitu. Hemen gure izango dugun erabiltzailearen izena asmatu beharko dugu. Baita ere bere emaila. Pasahitz bat asmatu. Bitan sartu. Blog berri bat sortu nahi duzun edo ez klikatu, noski, kasu honetan bai. Hemen orain, gure blogaren helbidea zehaztu behar dugu, nahi badezue sortu duzuen erabiltzailearen berdina, baina beste bat izan daiteke, eta orduan hori izango da helbidea, hemen azaltzen edo jartzen duzuena. Blogaren izenburua,
eta hemen zuen bloga bilatzaileetan agertuko den edo ez. Kasu honetan bai gomendatzen dizuet edo bestela probatarako bakarrik erabili nahi baduzue ez jarri. Gero hemen agertzen diren agertzen zaizkizuen letra eta zenbakiak sartu, hori da konfirmatzeko nolabait ez garala errobot batzuk edo spama egin nahi dugula, baizik eta pertsona garela eta gure bloga nahi dugulako sortuko dugula. Eta gero gure profilaren xehetasun pixka gehiago ere jarri ditzakegu. Kasu honetan generikoa jarriko dut, baina hemen normalena da zuen izena bizenak jartzea. Eta hemen bai, zuen deskribapena edo nahi dituzuen datuak. Hemen erabilpen baldintzak onartu eta listo. Automatikoki gure bloga sortuko genuke. Bitarteko pauso bat dago, nahi izanez gero, blog sortzaile bakoitzak bere avatarra dauka. Avatarra da zue errepresentazioa izango den iruditxoa. Ez errukituz gero, ez badezu aldatzen, generikoki bat sortuko dizue, baina nahi izanez gero zuek irudia kargatu eta jarri dezakezue. Momentu honetan orain hau utziko dut, baina hori, esan bezala, ikastaroan bezala, oso interesgarria da jendeari aurpegia jartzea eta beraz interesgarria litzateke baita ere zuena jartzea. Bueno, momentu honetan bukatu dugu. Orain gure blogan sartzeko nahikoa dugu sortu berri ditugun erabiltzaile eta pasaditzak sartzea, baina ikusten duzuen bezala badirudi zerbait gaizki dagoela. Zer da? Gure postara joan behar dugula eta iritsi zaigun lotura bat konfirmatu. Hemen ikusten duzuenez, zuek horrelako mezuren bat jasoko duzue zuen posta elektronikoan, besterik gabe, egin behar duzuen gauza bakarra da, hemen klikatu, eta honela jada bloga aktibatua gelditzen da. Bai? Hau zergatik egiten da? Berriro ere, spam errobotek ez automatikoki sortzeko kontuak, eta beraz, blogariak, kasu honetan, spametik garbiago egoteko. Ordan, orain bai, sartuko ditugu sortu berri ditun kontuak. Eta listo. Beno, blogariak zerbait berezia da. Ez da bakarrik blogak sortzeko tresna. Eta beraz, hemen ikusten duzuen hau ere azaltzen da. Zer da hau? Gero aurrerago Twitterrekin eta ikusiko dugun sare sozial bat da. Hemen jarri ditzazkegu erabiltzaile bezala, ez blogean egitatzeko baizik eta erabiltzaile bezala mezutxo bat, eta mezu hori publikatuko da, eta hemen azpian azaltzen den zera honetan agertuko da. Orduan, gure jarraitzaileak egon daitezke, hau da, pertsona bat jarraitzen duten beste pertsonak, eta beraz pertsona horiek eraberezi batean jarraituko dute, kasu honetan gorka honek esandakoa. Baina, bueno, hau alboratuko dugu momentuz, eta goazen bada blogean zentratzea. Eta horretarako, nire blogak atalean ikusten dugu ikastaroak 2 bloga agertzen dela. Hemen, arbelera joango gara. Eta aldi berean, eta gauzak argitzeko, baita ere blogeko pantaila nagusira joango gara. Hemen ikusten duzuena, ikastaroak2.blogariak.net da gure bloga. Orain arte, eta sortu duguna, jendeak ikusi dezakena alegia. Hemen ikusten duzue, ikastaroak2.blogariak.net. Eta nire blogak ikastaro 2 arbelean sartzen garenean, joaten gara
hemen azaltzen den administrazio gune honetara. Arbela da dena pixka bat blogean egin daitekeen guztia laburbiltzen duen tokia edo esango genuke. Orduan hemen dauzkagu kontrolak, hemen ikusi ditzakegu zenbat bidalketa, zenbat mezu publikatu diren, zenbat orrialde, zenbat iruzkin egin dizkiguten, horietatik zenbat dauden aprobatuta, zain dauden, egon daitezke iruzkinak zain, eta horiek zenbat diren, spam bezala identifikatu direnak ere, eta bueno, hainbat gauza baina hau da azken finean laburpen moduko bat. Mezua publikatzeko azkar hemendik egin daiteke, baina guazen ikustera hemen alboko barra honetan dauden tresnak. Eta horiek dira laburbilduko ditugunak. Lehenik eta behin bidalketa atala. Bidalketa atalean da mezu berriak publikatzeko atala, eta orduan gehitu berria emanez, mezu berri bat publikatzeko aukera ematen zaigu. Hemen izenburua eta hemen informazioaren deskribapena edo informazioa bera publikatu genezake. Ikusten duzuen bezala, aldi berean, goran, hemen menu bat dugu, betikoa, negrita, lodia, kurtsiba, etzana, pinetak, eta bar, egin daitezken menutxo bat. Baita ere, loturak, adibidez, kanpoko webgune batera lotura egin nahiko bagenu, egun berria egunkarira lotura egin nahi dugula, hitza sartu, aukeratu, eta hemen klik eginez, helbidea sartu beharko genuke. Eta listo. Hemendik aurrera berria hori klikagarria izango da eta berriako webgunera emango gaitu. Beste hainbat aukera ere badago, baina bueno, momentuz horrela utziko dugu. Hau bai, hau garrantzitsua izaten da, askotan Word dokumentuetatik edo beste hainbat dokumentuetatik itxatxi behar izaten delako informazioa, eta kasu horietan tresna hau erabili daiteke, tresna hau honetan klik eginez, eta hemen Wordetik datorren informazioa pegatuz, garbituko dugu nolabait eduki hori eta ondo gelituko da gure blogean. Baina, bueno, momentuz nahikoa da. Irudiak txertatzeko, hemen daukazue tresna, fitxategia hautatu beharko zenukete, zuen irudietatik, eta testua alternatiboa sartu. Hau da, irudia deskribatzen duen testua. Epigrafean nahi izan ez gero, hau bestetan bezala azpian azalduko den testu bat denez, bete dezakezue, eta azalpen txiki bat gero hori biltegian gelituko dena, ez? Hori ikusiko dugu aurrerago. Baina, batez ere, honi kasu egin, alineazioa nun testuarekin erlazionaturik ze tokitan nahi duzuen irudia, ezkerrean, erdian, eskuinean, eta baita ere hainbat tamaina ematen zaizkigu aukeran. Kasu honetan ertaina aukeratuko dugu, edo iruditxoa aukeratuko dugu, eta sartu bidalketan. Automatikoki horrek egingo duena da irudia sartu, eta gainera aipatutako alineazioarekin txertatu testuaren inguruan. Moldatu nahiko bagenu, irudian klik egin eta berriro ere irudiaren ediziora sartuko ginateke, edota zuzenean hemendik tamaina balitz mugitu eta handitu dezakegu irudia. Beno, oraindik hainbat gauza gelitza ezkigu. Alde batetik, albistea sortu dugu, eta orain kategorizatu beharko dugu. Bueno, lehenengo momentuan denez, oraindik kategoriak ez ditugu sortu, beraz, kategoriak sortu daitezke edo hemendik, edo hemendik. Zer dira kategoriak? Demagun edabide batekin konparatzen dugula, edabide batek baditu iritzia, kirola, gizartea eta horrelakoak, azken binean kategoriak, ez? Definitu daitezke edo sortu daitezke hemendik, gero mezu horiek bertan integratzeko. Haun, hezkuntza,
beste bat kirola, euskara. Kategoriak sortzea libre da, eta noski bakoitzak erabakiko du zein sortzen dituen. Kasu honetan, demagun, mezu hau kirolari dagokiola, eta beraz kirola kategorikoa dela. Eta horrela. Baina, kategoriez gain, baita ere etiketak gehitu daitezke. Nolabait, etiketak definitzen dute ez ja zein den gai orokorra, baizik eta zein da testuan azaltzen den hori deskribatzen duten hitz gako nagusiak. Demagun albiste, kirol albiste baten aurrean gaudela, guazen horrelako bat behar bada bilatzea edabidetan. Adibidez hau, orduan hartuko dut testu hau, da batez ere zuek ulertzeko. Orduan, Realak eta Osasunak larun bat gauean izango dute jokoan Espainiako lehen mailako salbazioa. Orduan, hemen etiketak kirolaia ondo, izenburua aldatu beharko genuke, baina, probetan ari garen ez dugu egingo, baina... Orduan, zein izango lirateke hizkakoak? Reala, Osasuna, eta igual salvazioa, lehen maila, Getafe, eta Villarreal. Demagun. Orduan, barkatu, sartu ditut beste leku batean, hemen, gehitu. Ikusten baduzu hemen agertzen diren etiketa hauek dira. Hauek identifikatuko dute mezu hau. Goazen orduan, jada mezua sortu dugu, orain publikatzea falta zaigu. Argitaratu emanez gero, publikatuko genuke, nahi izango bagenu oraindik proba bat balitz, egin dezakeguna da zirriborroa gorde, eta oraindik ere inorrek ikusi gabe aurrebista bat egin. Aurrebista klikatuz gero, ikusiko genukena da nola geldituko litzaiguken gure mezua behin publikatu ostean. Eta hemen ikusten duzuen, hau, gertatzen da. Ikusten badituzue, hemen esaten du, ingelesez bada, kirola kategorian dagoela eta etiketa hauek dituela mezu honek. Eta hemen egilea azaltzen da, eta baita ere noiz publikatu izan den. Hemen artxiboa ja osatzen hasi dela ikusi dezakezue, hemen atala oraindik ez dira erakusten, baina laster erakutsiko dira, eta iruzkin berriak dauden edo ez, ere ikusi dezakegu. Oraindik ez dago publikatuta. Joango bagina gure webgunera, gure portadara, bertan oraindik hasieran zegoen Kaixo Mundua albistea bakarrik ikusiko du. Zergatik, publikatu ez dugulako. Eta publikatzeko zer egin behar da, besterik gabe argitaratu. Beste aukera bat ere badago, hemen klikatuz gero, publikatu genezake mezu hau edo programatu genezake publikatzeko nahi dugun momentuan. Eta orduan, hemen ados eman eta automatikoki publikatuko litzateke mezua garai hori edo momentu hori iristen denean. Baina oraintxe, egin nahi duguna da, benetan publikatu. Ados gaude idatzi dugunarekin eta beraz publikatu nahiko genuke. Publikatuta, eta orain guazen bai gure portada ikastaro2.blogario.net honetara, eta hemen ikusi dezakeguna izango da albistea bera. Hemen ikusten duzuen bezala. Ongi da, orain badakigu mezuak sartzen, gero sortu ditugun kategoriak eta etiketak editatu ditzakegu hemendik ere, baina guazen urrengo zehara. Hemen media atalean liburutegia dago. Media atalean aurkituko ditugu gure mezu guztietan sartu ditugun irudiak eta fitxategiak. Zertarako berrerabilgarriak izateko hauek. Orduan hemen editatu, ikusi eta aztertu ditzakegu hori igotako mezuetan igotako informazioa.
Gero, estekak ere kudeatu daitezke hemendik, hemen agertzen den add new atalean, edo gehitu atalean, esteka berria gehituko ditugu lehen ikusi dugun eskuineko barra horretan. Hemen izena adibidez berria ere albistegia sartu nahiko bagenu eskuineko atal horretan, bere helbidea sartu eta azalpena. Automatikoki gehitu esteka emanez, jada gehitu dugu esteka hori. Goazen ikustera ea agertzen zaigun portal. Ez zaigu azaltzen, baina arrazoia da gero ikusiko dugun bat aurkezpen atalean. Hau da, aktibatu behar dugulako bloke hori, esteka atalen blokea eskuineko atal horretan. Orrialdeak mezuak bezalako dira, baina ez dira denboraz ordenatzen. Demagun aurkezpena erakutsi nahi dugun horri bat sortu nahi dugula. Ez duke zentzurik mezu bezala sartzea, zen denboran zehar galduko litzateke lehenengo jartzen dena azkenekoa delako. Orduan, destakatu nahi dugu orrialde hau atzigarri edo ikusgai egoteko denbora guztian, ez? Demagun blogaren aurkezpena edo zein garen deskribatzen duen atal badagoela gure blogan eta hori egin nahi dugula, ez? Orduan, goazen orain berriro portadara. Eta hemen ikusi dezakezuen nola agertuen lotura berri bat aurkezpena zehazten duena. Ikusten duzu, bai? Orduan beti egongo da hor ikusgai. Jada sortuta dauden orrialdeak kudeatzeko, bidalketekin egiten zen bezala, bidalketak atalean, hemen orrialdeak ditugu. Eta hemen ikusi ditzakegu berez lehenetxi bezala sortzen den honi buruz eta sortu berri dugun aurkezpena ditugula. Eta bertan berriro ere editatu, borratu edo nahi duguna egin dezakegu. Hemen iruzkinak atala dago eta iruzkin atala honetan orain iruzkinik ez dugunez ez da ez agertzen, baina mendik kudeatu ahal izango ditugu gure blogera iristen diren iruzkin horien. Eta goazen orain, hau nolabait edukiak kudeatzeko blokea da, ez? Hau dena. Orain goazen pixka bat bloga bere osotasunean honen ezaugarriak aldatzeko tresna. Orduan hemen ikusten ditu lau, ez? Lau botoitxo daude, lehenengoa da aurkezpena, nolabait blogaren diseinua edo aldatzeko aukera emango diguten tresnak, erabiltzaileak zein erabiltzaile izango dute baimena, normalean ukitu behar ez dugun zea bat, bakarrik editore bakarra badago behintzat. Tresnak, hainbat tresnatxo, baina oso gutxitan erabiltzen direnak, eta ezarpenak, hau bai, zenbait aldaketa eta konfigurazio egin daitezken toki bat. Goazen lehenengoarekin, aurkezpenarekin. Hemen hainbat atal garrantzitsu dago, baina batez ere 3 dira interesgarriak. Alde batetik widgetak daude. Widgetak errez azaltzeko dira bloke txikitsuak, gauza bereziak egiten dituztenak gure blogean. Kasu honetan, hemen ikusi dezakezuen bezala, jada batzuk sartuta daude. Defektuz plantilla honek, txantilla honek, itxura honek, hemen gehitzen dituenak. Kasu honetan ere, berezia denez, beste hainbat leku dago widget horiek sartzeko. Orduan, goazen ulertzeko horietako bat eramatea gure alboko barrara. Lehen ikusi dugu nola estekak sortu ditugu, baina ez ziren biztaratzen. Orduan, estekak widgeta gehitzen badugu, adibidez, eskuineko barran, eta hori gorde, orain, hemen, esan diogunez bilatu azpian estekak sartzeko agertu beharko litzateke. Goazen freskatzea horria. Eta hemen ikusten duzue nola agertzen da gure esteken atala.
bueno, izen hori arraro horrekin, baina izena ere loturek duten kategoriaren araberako denez, izena ere aldatu genezake. Baina ikusten dugu hemen nola lehen sartu dugun berria egunkariko esteka agertzen den. Hauek defektuz datozen estekak dira, WordPressekin edo tresnarekin erlazioa edo harremana duten lotura dira. Baina ezabatu daitezke, lehen aipatutako baita ere atal honetatik. Hemen estekak ataletik, ezabatu ditzakezue interesatzen ez da zaizkizu. Beste bigarren gauza interesgarria menuak dira. Menuak, printzipioz, kasu honetan menurik ez dago sorturik, orduan menua sortu genezake, eta menu horretan hainbat gauza gehitu. Menuak azken finean hemen goran azaltzen den barra hau pertsonalizatzeko tresnak dira. Orduan, dagoen bezala, gustatzen ez bazaigu, aldatzeko aukera dugu horretarako sortu behar da lehenik eta bain menu bat, eta gero menu horretan joango diren lotura ezberdinak pasa, lehen widgetekin ikusi dugun bezala, mugitu eta hemen askatu. Eta azkenik aurkezpenak atalean itxurak daude. Itxurak dira nolabait bloga goiti bera aldatzen duten plantillak edo esango genuke txantilloiak, bai? Oso era simplean aldatu dezakegu itxura osoa. Noski, batzuetan txantilloi horrek gehitzen dituzte hainbat ezaugarri hemengo aurkezpen menuan. Oso ezberdinak izan daitezke eta ez du ematen ikastaroetan denbora hori zabaltzeko, baina jakin dezazuela ez dutela bakarrik batzuetan ez dutela bakarrik itxura aldatzen, baizik eta baliabide eta funtzio berriak gehitzen dituztela aurkezpen menuetan. Bagoazen proba bat egiteko gure blogaren itxura aldatzea demagun honekin. Gaitu eman, eta kasunetan gorde. Honek ikusi duzuen bezala gure blogaren itxura osoa aldatu dugu egindako aldaketak. Hauetako batzuek arazoa dituzte euskeraketarekin eta ez daude guzti zitzulia ikusi dezakezuen bezala. Hori widgetak aldatuz, widgetak sartuz, batzuetan moldatzen da, eta bestela probatu beste hainbatekin, batzuek bai, guztiz euskeraz egotea behar baduzu, horietako batzuek bai dutela ondo eginda lokalizazioa. Hori ez dago blogariaken esku, baizik eta tem edo txantilloi horiek sortzen dituzten pertsonen esku, eta beraz batzuetan gerta daiteke. Baina ikusten duzuena edo garrantzitsuena dena da nola aldatu den itxura. Hori da pixka bat blog baten nondik norakoak zein diren. Argi izan beharrekoa da azken finean bi atal bezala dagoena, jendeak ikusten duena, hau da zuen helbidea, ikastaroa2.blogariat.net, eta gero badagoela nolabait administrazio gune bat, hemendik sartzen dena, arbeletik sartzeko aukera ematen diguna, eta alde batetik dagoela edukiak kudeatzeko bloke bat, eta beste alde batetik badagoela nolabait blogaren ezarpen edo ezaugarri guztiak aldatzeko beste blokat. Azkeneko gauza bezala, ezarpeneko menua zabaldu dezakezu, eta hemen general edo atalean aurkitu ditzakezuen nolabait blogaren ezaugarri nagusia, bere izenburua, azpian azaltzen den esalditxoa, eta hauek ere alda daitezke nahi izan ezkero,
idazketa eta irakurketarako baldintzak eta baita garrantzitsuagoa dena eztabaidako zein baldintza jarriko dituzuen, hau da, zenek utzi ditzazke iruzkinak, zenek ez, filtratuko diren edo ez, eta bar, orduan hemen ezarpenetan gauza horiek guztiak aldatu ditzakezu. Eta gutxi gora bera, hau da blogei dagokiona. Noski, orain arte hitz egin duguna da blogak sortzeko tresnak, euskarazko tresnak errepasatu ditugu. Baina blogak bila daitezke, hau da, jakin nahi badugu edo ezagutu nahi baditugu zein blog dauden gai konkretu batzuen inguruan, badaude hainbat tresna, adibidez blogsearch.google.com, bilaketa honek bakarrik blogetan bilatuko luke, edo google.com atalean bertan bilaketa bat egin ostean, adibidez, hemen albo honetan blogak atala dago. Eta blogak atal horretan, ingo genukena da hori, blogetan bakarrik bilatu. Batzuetan Google bera nahastu egiten da, baina gehienetan blogetan bakarrik bilatzeko balio du. Goazen orain beste gai bat tiburuz aritzea, eta horretarako sare sozialak izango ditugu aipagai honen. Sare sozialak azken finean berez ez dira sare sozialak, interneteko sare sozialak baizik, sare sozialak pertsonen artean ditugun harreman sareak direlako. Euskeraz baditugu hainbat, orain errepasatuko ditugunak, baina gazteleraz eta ingelesez eta beste hizkuntzetan badaude ezagunak diren Facebook edo Twitter edo 20 delakoak. Bakoitza ezberdina da, eta orduan gauza baterako edo besterako balio du. Euskeraz, badauzkagu hainbat, beraietan izen ematea iaia triviala da, erregistratzeko botoia beti dago erakusgai, orduan batez ere zentratuko naiz zertarako balio duen bakoitza eta zertarako erabili daiteken. Zutagu da nolabait ezagutza partekatze gune bat, nun bakoitzak bere esparru pribatu badauka, hemen grafiko honek erakusten duzu, fitxategiak bere propia ditu, blog txiki bat ere sortu daitezke, lotura interesgarria gorde ditzake eta wiki antzeko bat badu barruan, baina horretaz gain integratua dago beste sare handiago batean, nun jendeak taldeak sortu ditzake, eta talde horiek baita ere foroa, fitxategiak, bloga, loturak, wikia izan dezakete. Hau da, ez da bakarrik individuo bezala sartzeko leku bat, baizik eta ezagutza partekatzeko gune bat. Eta hemen, hau da bere portada. Gero, badago adibidez berriketan.info izeneko beste sare sozial euskaldun bat, nun batez ere informazioaren inguruan biltzen den jendea. Bertan, saioa hastean, hau ikusten dugu, hemen bakoitzak nahi duena mezu laburrak idatzi ditzake, eta inkluso irudi bat igo dezake eta publikatu, eta baita ere beste sare sozial zabalago batzuetan mezu hori zabalu. Hau da, hemen idazten dena Twitterrera ere bidali nahi badut, hemen klikatzarekin nahikoa dut, eta orduan aukera izango nuke hemen publikatutakoa ez bakarrik berriketan.info, baizik eta Twitterren ere publikatzea. Baina hori ez da momentu honetan zehatu nahi duena, azaldu nahi duena. Orduan, hemen aukera daukagu pertsona ezberdinak interesatzea izkigunak jarraitzeko, bestela guztiak jarraitzen egongo ginateke. Baina hemen ikusten duzuen loturan klikatuz, jarraitzen, bakarrik jarraituko nituzke niri interesatzen zaizkidan pertsona edo baliabideak. Demagun, oihartzungo hitzak esaten duena interesatzen zaidala, hau da oihartzungo hitza, orduan oihartzun jarraituko nuke eta hortik aurrera nire portadan, hemen jarraituen zerrendan, oihartzungo hitza ere agertuko litzateke. Goazen egitera. Oihartzungo hitza, oihartzun jarraitu, eta orduan hemen 39 ikusten duzue,
Hemen ikusten dituzu Oiartzungo Hitzak publikatutako azken albisteak. Da beste era bat informazioa jarraitzeko eta baita ere informazioa publikatzeko. Dena albisteen inguruan. Eta UMAP. UMAP Twitter erabiltzaile bazarete. Bueno, Twitter zer da? Twitter da 140 karaktereko mezuak interesatzen zaizkizun gaiei buruz publikatzeko tokia. Bai? Orduan, nolabait, jario bat botatzen duzu, hor interesatzen zaizkizun gaiekin, eta baita ere, berriketan.info bezala, jendea jarraitzen zaitu edo jarraitzen dituzu hainbat erabiltzaile. Orduan, da informaziora arpidetzeko bestera bat. Baina, UMAP berezia da. Twitter erabiltzen du, baina euskarazko ingurune bat ematen digu, hau da, ikusten duzue inguru guztia euskaraz dagoela, eta horretaz gain hemen portadan izen eman nahi ez badugu ere, ikusten ditugu, filtratzen dituelako euskara hutsez idazten dituzten pertsonen mezuak. Eta horri esker, nolabait ikusten dugu, euskaraz edo Twitterren dabiltzan pertsonen jario orokor bat. Konturatuko zinatenez, etengabeko fluxu bat da, bakarrik ikusteko hemen sartu behar duzue, baina parte hartzeko noski Twitterreko kontu bat ere izan beharko duzue. Eta beste hainbat aukera ere badago. Adibidez, Gaztelink, Euskal Gazteriaren webgunea edo sare soziala da, interesgarria izan daitekena gazteentzako eta batez ere mugimendu soziala edo gazte inguruko informazioa eskuratu eta zabaltzeko, eta beste bat txikiagoentzako zugaz.com deiturikoa, Goienak bultzatutakoa. Pixka bat, hau da sare sozialen panorama euskalduna, eta orokorrean ikastaroan zehar hauen gauza on eta txarrez ere hitz egiteko aukera izango dugu. Eskerrik asko, ziagatik.